Normalean demokrazia liberal bat ze ezaugarri bete behar dituen zehazten duen lana, da politologo batek idatzen zuena 1971an, Robert Dahl, poliarkia. Eta bertan, zehazten dira, ze erakunde izan behar dituen, eta ze baldintza bete behar diran, demokrazia liberal bat izateko. Oraindik ere, liburu horretan oinarrituta egiten dira demokrazia indize gehienak munduan. Eta bertan ja, liburu horretan esatezun Robert Dahl, izartxo bat jartzen dion Amerikako Estatu Batuei, eta beste izartxo bat Suitzari. Zergatik, bi herrialde hauetan ez zegoelako sufragio unibertsala. Suitza 89 arte, oraindik ere kantoi batetan emakumeek ez zuten botorako eskubidea. Oso ez ezaguna da gurean, Amerikako Estatu Batuetan, igual hori ezagunagoa da, ezta? Erregistratu behar da botoa eman ahal izateko. Hau da, Suitza ez dakazu botorako eskubidea. Botorako eskubidea borrokatu egiten da. Borrokatu egiten da lortu behar duzulako. Lortzeko baldintza batzu daude estatu jartzen direnak. 1870etik 1970 hamarkadara arte, 100 urtez, hegoaldeko estatuetan, populazio afroamerikar zati handi bat, kasu askotan populazio afroamerikar gehienak, ez zekan botorako eskubidea. Eta pobrek ez zekaten botorako eskubidea. Zergatik, eskatzen zutelako, hezkuntza maila bat, jabegoren bat, eskazezaketen tasaren bat ordaintzea erregistratu ahal izateko, diru sarrera konkretu batzuk, historian zehar gauza desberdinak eskatu dira eta aldatuz joan dira, ezta? Pobreak zirenak eta razializatuak kanpoan gelditzen ziren. Eta, de hecho, estatu horietan alderdi bakarreko sistema zegoen de facto. 100 urtez, gutxi gora bera, alderdi demokrata beti boterean. Alderdi demokrata zen Ku Klux Klanekoen laguna, hori hasten zaigu askotan. Eta beraiek agintzen zuten bakarrik, eta jazta. Eta ez zegoen lehia benetan, errepublikar eta demokraten artean. Hori pixka bat aldatzen joan zen 1970 hamarkadatik aurrera. Erregistratzeko horrelako baldintza hain gogorrak kendu egin ziren. Eta gainez federazioari lege baten bitartez arautu zitzaiona izan zen nolabaiteko kontrola egitea estatuek jartzen zituzten baldintzen gainean. Eta orduan, baldintza oso injustuak baldin bat ziren, bertan bera geldi zitezke. Hala ere erregistratu hartzan. Eta erregistratzeko lan egunetan egin behar da. Eta askotan 4-5 egun behar izaten dira. Guzti hori simplifikatu zuen pixkat Clintonek 80. hamarkada. Horregatik 80. hamarkadatik ona, Amerikako Estatu Batuetako politika polarizatu egin da. Sufragio egia da, de facto, zabaldu egin dela, ez da universala, erregistratu behar dalako, baina momentu hori gainez ere, atzeraka momentu batean dago. Eta hori da bihar pixkat esplikatu duko deten ere, 2012an, auzitegi gorenak, esan zuen, estatuak libre direla nahi bezala erregulatzeko erregistroa. Hau da, orain arte, behaketa lan hori egiten zuena Washingtonek, federazioak, ez dela justua, ze estatuen eskuduntza da. Eta ordutik berriro ere, ze ikusten dugu, geroz eta zailtasun gehiago jartzen zaizkie estatu batzuetan herritarrei erregistratu ahal izateko boto emale gisa. Zer gertatzen da Amerikako Estatu Batuetan? Ez dago nanik, erregistratzeko estatu bakoitzak eskadi ezazkizuke paper desberdinak. Estatu batzuetan, igual eskatzen dizkizute 4 karnet ofizial argazkiarekin. Lortu behar dira 4. Klasiko bat zein da, gidatzeko karneta. Beste bat, pasaportea, baina kontutan izan dezagun, Ipar Amerikarren erdia baina gehiago, ez da lehenio izatera beraien herrialdetik. Beraz, litekena da, jende askok ez dukitzea pasaportea. Batzuk gidatzeko baimenik ez dutena. Eta, imaginatu, horietaz aparte, 4 lortu behar baldin baituzu, guztira 4. 2 horiek ez baldin baituzu, nondik aterako diozu, uniko karneta, liburutegiko karneta, eta aber argazkia daukan, mesedez. Hori da Amerikako Estatu Batuetako demokrazia. Esango genuke segurenik demokrazia liberalen artean, demokrazia densidade bajuenetakoa duena dela, eta oso demokrazia liberal berria dela.